Ezian gaur azpimarran eta eta kepa ere etorriko da egunotan hainbat eta hainbat lan aurkezten ari dira gure artistak Durangoko azokaren hortzemuga horretan eta izango dugu kepa junkera aukera ere baina gaur ezian itokatu zaio txanda Eina duta, Paula, zarratxa lehon, tangetorri. Gaur ez ustean gaituen ekonomia mundutik eta hori zaigun albistea, Mario Fernandezen e, dimisioa izan da, e, berak kalderatutako ohar batean dio, uda aurretik hartutako erabaki bat zela, eta itxaron daizuela, kutxen estres e, testa pasa arte, eta orain etorri dela. Baina hori e, esatearekin batera, esan beharra dago, bueno, e, oposizioko alderdi politikoek mm, galdera ugari egin dituztela eta galdera ugari ere gertatu direla. Besteak beste gogoan dugulako duela ama bostegun nino gurkulu lehen dakariak e, lege biltzarrean izan dako hainbat kontu. Hau dana, bueno. esku artean daukagula, e, saidazuzuk zer nolako irakurketa egin duzun dimisionen aurrean. Bueno, zalantzarik ez dago, urkuluk e, duela maostegun egindako deklarazioiek, parlamentoan egindako deklarazioiek, ba, mugarri bat badirela e, kutsabanken asunto honetan guztian. Eta mugarri bat dira atea izten diolako bintzat erabaki politikoa hartuta dagola ematen dulako lako e, dun privatuak ez sartzeko. Mm -hmm. bueno, hori bueno, dena relativizatu inbar da, momentu, zedo esango dugu, mm -hmm. baina erabaki hori hartuta dago. Akzio dun pribatuak, privatizazioaren aurka zaldu burtsaratzearen aurka bai. eta esan zuen hori lanildo posible bat izan zitekeela Mario Fernandezek hori aipatu eta oso egun gutxitara, eta gero, bueno, ba, Espainiako bankuarekiko zeukan e, aurrez aurreko horretan, ba, espero zuela kutsak onik aterako zirela. Horren erantzuna, bere alakoan iritsiko delakoan nago. E, bai. Batzuk ere esan dute, ea zergatik ez duen itxaron Mario Fernandezek erantzun hori arte. Bai, nik hor e, bi gauza ikusten ditut edo kutsabanken kontu honetan guztian, e, guk beti aipatu izan dugu bi arazo nagusi dela batetik kapital pribatuaren sarrera, e. eta momentu honetan, Ba, erabakia hartuta dagola ematen du, maila politikoan hori dena ba, finkatuta dagoela ematen du, orduan ikerten bide teknikoak baina ez dira geratzen. Eta bestaletikan, ba, une honetan dagoen patronatu eta fundaz, banko figura hori konpondo egin behar da. Konpondo egin behar da, egonkortasun nik ez daukan figura bada, justo transizio horretarako prestatuta zegoela ematen zuen, kapital privatuaren sarrerako prestatuta zegoen figura bat eh, zala ematen zuen, figura oso xelebrea da, oso xelebrea da, eta orduan hor konpondu egin behar da eh, aurkulluak ezaten zuen eh, akzion privatuei eh, atea izten zitzaile, edo etzula nahi eh, akzion privatuak, burtsara ertetzea eta hori denoi etzula nahi, orduan horrek eskatzen duena da momentu honetan dagoen egitura hori, banku fundazioena eta patronatu berezi edo selebre horiena, errebisatu egin dela, eta neurriak hartu behar direla, eta horretan jaurlaritzak e, zer esan ahondia daukala. Ez? Alternatibak, egon badaude, aipatu dira foru aldundiarena, guk egipuzkoako foru aldundiarena, e, akzion lagapena, lagapenaren bidez edo, guk eraipatu aipatu izan dugu askotan kreditu kooperatibena oso interesgarria eruditzen zegoen figura badalako, ba, bueno, ba, egin dira, ez, aukera gehiago ere gongo dira zikurrasko, baina, bueno, e, esploratu egin dira gaur egungo egoera ez dirudi, egokiena danik ez. E, Egi esan, oposizioko alderdi guztiek euskal herri jeltzaleari begiratu diote, galde egin diote, momentu Eusko jorreritzaren izenean Ricardo Gatzagatxe berriak itzegin du eta gehiago itzegin du, bueno, erabaki pertsonal bat dala, errespetatu beharrekoa, estres e, testoien e, onde, ondoren e, oso klaudimen maila egokiarekin geratu dela kutsabank, eta bai. bueno, beste inolako iritzirik ez du eman zentzu horretan, bueno, agian normala da bezala, Bai, bai, suposatzen da bai. ez. Hombre, em, Mario Fernandezen figura figura arpegi askoko figura bada, ez? Eh, nabarmena da guk asko kritikatu dugu Mario Fernandez, eh, ba, banken izan duen gatik, baina bueno, bestaldetikan baita ere bere e, lanari eskerredo e, ba gaur egun autonomia arkidego baitzat bada badana, ez? Bere lan politikoa bere garaian egin zuena eta hori ere rekonozitsu beharra badago. Mhm. Mm bere ordezkoaren izena ere aipatu da. Bai. E, entzun dute e, Garizano Jauna Gipuzkoako aldun nagusia esaten izenak ez izenak ez izanak arduratzen dutela bera bai. E, edo zen kasutan bilalabitia jauna bere ondorengo bezala finkatuta egoteak zer uste duzu ekarri dezakela edo bai. e, jarraipena edo orain artekoaren hildo bera edo ikusten bai. duzu. Asko aipatu da atik datorrela baita ere, ez? Mm -hmm. Bilalabitia e, lehen ere bbk aipatu izan zen pertsona bada, BBK-ko prezidentzia aipatu izan zen pertsona bada, eta bere espezialidadea gobernu korporatiboa da. E, ba, administrazio kontseiluak, eta horrelakoak. Horretan e, jardundu du azkenean gogurtetan mm. e, konsultoria baten, eta prinzipioz hori ez da e, gauza txar bat e, jakinda, momentu honetan dagoen erronka nagusinatako bat, hain zuzen ere hori dela, e, kutsa eta kutsen gobernu korporatiboa. Izan ere, aipatu bezala, patronatu horiek oso ez egon korrak dira, e, momentu honetan, askotan aipatu dugun elitizazio arazo hori ere badago, eta batez ere, ba, banku bat, e, orain arteko Euskal Kutxek izan dituzten ezaugarriak ditun banku bat aurrera eman elizateko, ba, derrigorrez birpentsatu egin barra. Eta bueno, ba, horretan aditu dan persona bat izatea, printzipioz otzean begiratuta eta ibilbidea, e, hemendik dik aurrako ibilbidea dan ikustaren zai, ez da gauza txar bat. Hemen goi bilbidearen berri laster e, zehaztasun gehiago zerbait ezagutu beharko dugu, ezagutu beharko dugu lehen esan dugun bezala Espainiako bankuak ematen duenaren iritzia, edo zen kasutan gaur, e, lehenago esan dudan bezala erreakzio ugari sortu ditu e, gertakari honek eta erreakzio horietako batzuk ea entzuteko modua badaukagun e, pixka bat idei egin, egin dezazuen alderdi politiko nagusiek zer nolako erantzuna ematen duten zentzu honetan. Penuberri dei egiten diogu Euskal Herria bildutikan privatizazio prozesua gelditu eta kutsabanken etorkizunaren inguruko eztabaida ireki eta herritarren zein sektore produktibo eta industrialaren behar eta interesei erantzun diezaien. Eficiencia financiera y compromiso social con la ciudadanía vasca son los dos elementos sobre los que entendemos que deberá pilotar la gestión del nuevo responsable. El banco funcione que se de crédito a las personas a las pequeñas y medianas empresas, que es lo que a nosotros nos interesa como vascos, y que evidentemente se produzcan beneficios. Adierazpen hauek entzun da, eniaute badirudi, orain dikere atzera egiteko moduan badagoela prozesua, orain dikere beste puntu batera joateko, edo atz, ezagit atzera dan, edo, edo nun kokatu liteken baina... E... Bai, hor geratzen da, bueno, hau gertatu da dila, gertatu da dila, baina ez algen ditu nurratz batzuk eman ba, gertazedin bestera batera edo, lako zalantza bat sortzen zait. Bai, eh, nik ere zalantza berrora dukat, ema, eh, jalen, hau da, zer gertatu da bitarte honetan, eta benetan izan dan, eh, ikuspegi ezberdinen artean ba, garatudan zerbait, edo benetan izan den, joño, eh, momentu jakin batean ikusia zer gertatu den, eta e, gizartean sortuan ezin egona ba, erreakzionatu egindan. Edo nola ere, oraindik an, gara izgaude, hori mm, Mario Fernandezen dimisio baino lehen esaten genuen zer baizan, naiz eta Banko Fundazio bihurtu e, une honetan n, gauza jakina da impedimento, lege impedimentorik edo oztoporik ez dagoela ba, kutxek kutsek zituzten ezaugarri zentralia emateko, hau da, e, egitura ekonomikoari, eun produktiboari ba, enpresa txiki eta ertainei ba, laguntza ematen zien banku bat egotekoa, e, gizarteari edo gizartearen zerbitzuan e, jardungo zuen banku bat egotekoa, eta lurrari lotutako banku bat e, eukitzekoa. Eta, bueno, hori egiteko moduan oraindik dik bagaude, ez da, egi, ez dira iriki privatizazio edo kapital berriaren ateak, beste korapiloa dago askatzeko, eta espero dugu, ba, lehen bailen korapilo hori askatzea egongo dala, e, izan ere, momentu honetan horretan zentratu behar da, ez? Ez da, lehen bi arazo zeuden, ba, momentu honetan, badirudi arazo bakarra edo izan daitekeela aurre gimar. Importantea, baina, bueno, behintzat murriztu da pixka bat e, bola hundi hori. <hazitza> Ikusi gado zer gertatzen den, eta bai. joango gara esplikazioak ematen, eta joango da kontua argitzen. Frantziako erregioen erreformaz ere hitz egin nahi nuke, hain zuzen ere Ipar Euskal Herriari e, eragiten dion tamainan, ez da, baina lehen ikasai zertan datzan eta zergatik egindan. Bai, e, bueno, Frantzian badira urteak, ez? E, Egituratze instituzional, administratibo, politiko guztia, ba, kinkan egondana edo zalantzan egondana Une honetara arte hogeita bi regio egon dira, eta e, Balsek, e, lehen ministroak, frantziako lehen ministroak, planteamentu bat egindu eta lege bidez dagoeneko ba, lege tramiteak e, pasatu ditu, eta amaikara edo pasatuko dute. Hortxe eta... dauzkagu el, gauza bai. nola zeuden eta eta nola gelitu litezken edo gelituko diren. Bai, ikusten da, hor mapa horretan ikusten da, Baiparre Euskal Herriari, Euskal Herriari da okion erregioa akitania dana Elkartzen dala e, kuatu eta limusin eskualdeekin Eta sortzen dala makro eskualde izugarri bat Ba bos milioi, zein milioi biztanlegia dituen eskualde bat Bordelen, izango duena ziurrazko e, zea, liburua. Bai, eta horren aldean, zein milioi biztanleko e, makro erregio horren aldean E, iparruzkal herriak irurun mila biztanle baino espitxu. Hortaz, e, bueno, ba, logikoa da iparraldetik e, altsatu direna otxo ekesanaz asimilazio be, e, arrisku izugarria dagoela. Bestalde, momentu honetan ez dago garbi ez da ere ze eskumen izango ituzten, ze hori abenduan hasiko dira ez dago idatzen bai finantzazioa eta bai eskumenak, ez, zentzu horretan. Horentxe, er, ikusiko dugu zer eragin daukan erokorrean erroforma horrek ipar Euskal Herriara begira, baina goratu dezagun hau descentralizazio planen barruko beste urratz bat dela, eta bai. ez dakit seguru descentralizazioarekin eh, azkenean eh, zer ikusia baduen edo eraldaketa bat dan eta zentralizazioak. Bai antzeratsuberatu ote diren. Bai, nik uste eraldaketa baten horren gaude, zegoindikan eskumenei buruz ez da egin, baina egindan modua egindakoa da eta eralditzen diran arrazoiak ba, mm, ez dute hitzera ematen desentralizazioanik. Hau da, ze desentralizazio izan daiteke baldin eta len regio txikiak zirenak handiago bihurtzen baldin badira, ezta? Mm -hmm. Tamainari ematen zaio importantzia asko aipatzen da handitasuna, handiak eh, direnak eh, indartu bada, baina e, jakina da baita ere komunidade zentzuak importantzia handia daukala bai garapenean bai e, ba, bueno, gizarte loturetan eta barretan eta kohesioan eta olako regio handi batek hori e, neurri handi baten eragotzi egiten du. E, Bestaldetik baita ere garapenaren ikuspegitik berrikuntza gaitasuna daukaten lurraldeak izatea da importantea eta berrikuntza kapasitate hori eukiko da elkar arteko lotura duen aurrian. Eta hain zuzen akitania, puatu eta limusin elkartzeak oso ezaugarri ezberdinak dituzten eskualdeak lotze dakarrez. Normandia biak, elkartzeak, ba, bueno, ukidezake bere logika. Mm -hmm. Baina hauek, haine ezberdinak izan da, ba, bueno, eskala ekonomia hori edo gertatu daiteken ere zalantzan jarri daiteke. Mm -hmm. Zer egin izango du honek orokorrean eta zer egin izango du Ipar Euskal Herrian? Ba, eragina orokorrean, e, bueno, Ipar Euskal Herriari dagokionez ikuskizun dago. E, eskakizun nagusiena lurralde antolak eta propio bat eukitzea izan da, eta da, une honetan, Eh, eskumenak zeintzuk diran edo ikusiko dugu, ez? Baina, bueno, eh, eskakizu nagusienak ziran, aurrekontu bat eukitzea, fiskalidade, rekodazio fiskal edo irulketa fiskalderako gaitasun bat eukitzea, lurralde antolaketan kulturan eta garapenean eskumenak izatea, eta, joño, ba, ez dakit, eh, anto, egindan bezala egin ondoren, hau da, erabat bertikala izan dan, gauza bat izan da, ba, ez da kontrastatu ez eh, ba, bueno, ekonomia garapenarekin, eh, zerikusi duten eragileekin, Parisetik zuzenean etorri da, eta bueno, horrek ere petxatu du, ez den zentralizazio des modu izan daiteken. Hale gehiago, gainera, iparraldean, alterdi politiko eta elkarte eta erakundeen erabateko adostasuna zegoenean gaio den iguruan, eta behin eta berriro joan direnean eta eskatu dutenean Parisen errespetatzeko erabakia zegoena, ze ez da mapatean bai. iritsidan gauza bat, e, behin eta berriro eskatu bai, dute, bai, bai. hau e, bereiek lortutako akordiori babestuz ezala Parisek, ez da? bai eta esandakoa ikusiko dugu eta jarraituko dugu e, prozesu hau guztia, ja eskumen eta okay. finantzei daokien asuntua. Baina ez dakit, nik e... kizkatzeko arrazoiak ikusten ditu. Oso argi garria izan zan, baldz, Herriera, zen, Bals Euskal Herrera etorri izan lehenengo aldian egin zituna dirazpenak, lurralde el elkargoa, arde inguruko batasuna, eta etan aztuz, nah, eta nahaztuz egin zitunak, eta hortik aurrera gauzak bai, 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 bai. etziran... ziren. Bai, aitzakia perfektoa, ez? Topatu zula ematen du. Bai, ja etzegoen etarik dena den. Bai, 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 bai. E, jaut, eskarrik asko eman dizkiguzun argi bidengatik, e, e, ikusiko Sondo. dugu jango gara gauzak jarraitzen. Bai, bai, merezidu jarri. Eta, eta, eta mango zu gehiago, eskerrik asko. Gainera, e, iparraldeko e, lurralde bandaketaz eta lurralde antolaketa berriaz, algen azpimara berezi bat egingo dugu, esango dizut. Oso ondo, konforme. Eskerrik asko, darratxalde hon, orain... Osude.